Ikastetxe honetan daramat, nire bizitza erdia daramat hemen. Hasi nintzen ordezkatzen, egon nintzen pare bat kurtso ordezkatzen, baina beste pauso bat eman nuen ere bizitzan. Ikasgai politena niretzat da lengua, historia, geografia, horretan mugitzen naiz. Eta asko gozatzen dut, orain momentu honetan hori irakasten ikaslei. Eta zu, orain dela kurtso asko, nire ikasle izan zinen. 2 urterekin sartu nintzen haurreskuntzako gelan, eta gero itzuli nintzen ona berriro praktikak egitera, eta orduan orain heldu da nire momentua berarekin hau egiteko, eta nik bi gauzak egiten ditut, lengua castellana dela betian niri gustatu zaidan gauza, irakurtzea eta literatura eta abar, eta gorputz hezkuntza. Izugarrizko aldaketa izan da bera ikaslea zenean, eta orain nirekin konpartitzen duten ikasgaiak, harremanak, metodologia, egoera oso desberdina da. Mapa kontzeptual mental batekin, gero aztertzen ditugu ikasgai desberdina, bai matematika, bai historia, bai geografia, bai egoera sozialak. Lengua ikastea, mate ikastea, ingeles ikastea oso garrantzitsua da, horretarako datoz, baina bai ikasleak nola dauden jakitea, beraiek behar dutenaz, nola sentitzen diren, guretzako hori oso oso garrantzitsua da. Niretzat, ez dakit nola eramango dudan joaten naizenean, baina niretzat da niretzea. Ikastetxe honetan guztiok familia gara bai. Hori da.